Gaueko 8:54 bana berdindu du Sansek Zaragozaren aurka Romareda futbol zelaian, bigarren mailako 22. jardunaldiko norgehiagoka izan da gaurkoa eta Jonan Sotegiren taldeak beste puntu bat erdietsi du etxetik kanpo gogora ezagun aurreko jardunaldian Zaragozak 2 eta 3 irabazi ziola Racing'i Sardinero futbol zelaian Santanderren eta Sansek berriz Zubietako debutean Albaceteren aurka usna berdindu zuen, beraz, bi taldeak behintzat galdu gabe, iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta horiek horrela, Ruben Seiesek eta Jonan Sotegik honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Zaragozari dagokionez Andrada izan da tepean, Ale Gomesei jokatu du eskuinaldetik, eta Sendek ezkerraldetik, Saidu eta Insua izan dira atzealdearen erdialdean, Raul Gutik eta Keidi Barek osatu dute Euskarri Bikoitza, Toni Moia izan da erdi puntan, eskuinaldetik Frantxo Serrano kapitaina, ezkerraldetik Marcos Cuenca, eta goian Kenan Kodro izan da Jonan Sotegi berriz, 4-3-3ko ohiko sistemaren aldeko apustua egin du, Fraga izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Dadiek jokatu du eskuinetik, Baldak ezkerretik, Beitia eta Kita izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Ibai Agirrek jokatu du Euskarri moduan, Carbonel eta Mikel Rodriguez barnekaldetik laguntzaile zituela, eta goian Dani Diaz izan da eskuinetik, Astiazaran ezkerretik eta puntan Gorka Carrera. Partidaren hasiera epailea Marta Huerta izan da, barrean López Tokak lagundu dio, eta partida hasiera benetan intentsitate handikoa egin du Sansek, goian oso ongi presionatuz, Zaragozari une oro baloiaren irteera zailduz, eta batez ere aipagarria izan da, jokalariak zeinen ongi kokatuak egon diren presio horretan, ez? Askotan esaten dugu, zaila izaten dela bigarren mailan batez ere presioa egin eta presio hori eraginkorra izatea, gainera jokalari asko kokatu ditu hor goian eta noski arriskuak ere hartu ditu, azken finean Zaragoza ongi irten izan balitz, gero komeriak izango zituen behar bada Sansek atzealdean ongi kokatzeko, baina hor asko zaildu diote eta sufritu dute Seiesen mutilek partida hasiera horretan, baloiaren jabetza oro har Zaragozarena izan da, baina gero pixkanaka Sanse ere hasi da baloiaren jabetza edukitzen. Ibai Agirreren partida gaurkoan ere ikusgarria izan da, oso partida ona jokatu du, oso partida borobila jokatu du Mutrikuko erdilariak, azken finean Pellegrino Mataratzok ere deitu zuen, esate baterako Atletico Madrilen aurkako norgehiagoka horretarako, berotzen ere aritu zen anoetako egalean, baina azkenerako ez zuen berekin kontatu norgehiagoka horretarako, aldiz Jonan Sotegirentzat jokalari finkoa, jokalari oso garrantzitsua da Mutrikukoa, eta ematen dioten konfiantza unoski itzultzen ari da partidaz partida. Berez, Euskarri moduan jokatzen du Ibai Agirrek, baina gaur hainbat lekutan ikusi dugu, hor aurrealdean ere egalera zenbaitetan bota da, area ertzean ere agertu da, eta Sansek alako jokalari bat funtsezkoa du edukitzea, egia da ez dela erraza beretzat ere, oraintxe hasi berria da, bigarren mailan oraindik ere maila ezagutzen, mailara egokitzen ari da, baina benetan zutik eta ongi tenkatuta hartu du lur bigarren mailan Ibai Agirrek, eta noski hori Realarentzat eta Sanserentzat kasu honetan oso albiste pozgarria da. Minutuak aurrera joan ala partida asko berdindu da, bi taldeak oso vertikal jokatzen ikusi ditugu, Zaragoza badakigu, aurten ez dabilela bat ere fin, zenbait jardunalditan azken postuan ere izan dira, eta egia da azken bolada honetan pixkanaka emaitzak ere hobetzen ari dela Aragoiko taldea, baina hala ere oraindik zerbait gehiago egin beharko dute hortik ateratzeko, eta oro har lehenengo zatian bai aukerak egon dira, baina aukerak garbiak Andradek eta Fragak atera behar izan dituztenak, edo derrigor atera behar izan dituztenak gutxi, eta horrelaxe amaitu da
lehen zati hausnako emaitzarekin. Bigarren zatian esango nuke Sansek gehiago dominatu duela, batez ere hegaletan kontraerasoen bitartez eta saiatu da min egiten, partida oso fisikoak, aipatu dugu intentsitate handikoak izan ohi dira bigarren mailakoak, eta gaurkoa noski ez da salbuespen bat izan inondik inora ere, eta hala ere hor Sansek zelai erdian norgehiagoka nahiko kontrolatua eduki duela esan daiteke, ez? Carbonelek, Ibai Agirrek, Mikel Rodríguezek oso ongi babestu dute, ia Mikel Rodríguez zenbait minututan txartel horiarekin egon dela, eta noski, hori ez da inoiz komenigarria izaten, are gutxiago markagailua hutsean dagoenean. Kontua kontu, Marcos Cuenca eta Keidi Bare kendu ditu 55. minutuan, eta Pol eta Valeri atera ditu. Marcos Cuencak partida ona jokatu du, azken finean eskuinalde horretatik min egiten saiatu da, balda hausten, barnekaldera jokatu eta area zapaltzen, baina eraginkortasunik gabe, eta Keidi Bare berriz, esango nuke zelai erdi horretan beste zerbait espero zela Zaragozaren aldetik. Sansek erakutsi du zelai erdian zenolako fisikoa duen, zenolako partidetan nagusi izateko gaitasuna duen, eta Keidi Barek hori jasan behar izan du, ez? Eta Valeri eta Polekin, Valerirekin noski eskuinalde horretatik abiadura bilatzen saiatu da, egin ditu lasterkaldi batzuk marra ertzeraino, baina honek ere arrakastari gabe, eta Polek beste horren beste ez du partida ona jokatu, ez da aldaketa bat izan non gerora funtzionatu duen. 59. minutuan ere Dani Diaz kendu eta Gorka Gorosabel atera da, esan Dani Diaz gaur desagertu xamarrik ibili da, Astiazaran eta Karrera izan dira hor aurrealdean jokalari nagusiak edo gehien nabarmendu direnak. Dani Diazek esan ez du izkin egiteko eta aurkariak atzean uzteko betarik izan aurrera joateko, eta horregatik Gorka Gorosabel atera du, logikoki, azken finean beste zelai erdiko jokalari baten alde egin beharra zeukan, horre fisiko gehiago sartu eta emaitza mantentzeko, edo behintzat gol hori ez jasotzeko, eta Gorka Gorosabel sartu izana erabaki ona izan da. Azken finean Gorka Gorosabel ez baita jokalari bat soilik zelai erdian aritzen dena, baizik eta aurrera joateko eta area ertzean eta zapaltzeko asko iristen den jokalari horietako bat da, eta alaxe egin du, oso goian ikusi dugu presionatzen, ia Karreraren altuera berdinean, eta gehigarria izan da inolako zalantzari gabe Gorka Gorosabel sartu izana. 78. minutuan Saiduk min hartu du, bere ordez Tatxi atera da, eta Toni Moya ere kendu, eta Bakiz atera du, ia esan bai Saiduk eta bai Toni Moyak ez dute partida nabarmena egin, azken finean ez dira nabarmendu gaurkoan, eta horixe izan da, Zaragozaren beste arazoetako bat ez dela jokalari bat egon bereziki nabarmendu dena, eta aurrean min egin ahal izan duena, eta Saiduk eta Toni Moyak ere ez dute hori egin, eta Tatxi eta Bakisek, beste Zaragoza bat ikusi dugu egia, baina Sanseren nagusitasuna partidaren fase honetan handia izan da, eta 72. minutuan Joni Ezeizabarrena atera da Ibai Agirreren ordez, aipatu dugu. Ibai Agirrek zenolako norgehiagoka egin duen, merezitako atxedena, azkenean ustu eginda mutrikukoa alde guztietan ibili da, baina oraindik ere noski fisikoki egiteko dagoen jokalaria da, gaztea, eta hala ere naiz eta ikusten den etorkizuna baduela jokalari honek, oraindik ere noski
tentu zibili beharra dago, beste zenbait jokalarirekin bezala. Eta Ezeizabarrenak, hor, azken minutuetan akats nabarmen xamar bat egin du, Donostiako jokalariak, baina oro har horre erdi punta horretan kokatu du, beti nabarmentzen den jokalaria da, beti taldeari norabidea ematen diona, ez da jokalari garaia, jokalari nahiko txikia, baina abila da, eta horixe, Zeizabarrenak ere bere minutuak ongi baliatu ditu. Eta 74. minutuan iritsi da lehen gola, hain zuzen ere apur bat sortea izan du, egia da Sansek, hor Zaragozaren atzealdea erabat nahastu egin da, akats nabarmena egin dute, ondorioz Gorka Gorosabelek karrerari errebote batzuen ostean baloia eman, eta Gorka Karrerak Andredaren aurrean bakarrik ez du barkatu huts eta batekoa izan da, beste gol bat Gorka Karrerarentzat bere kontu partikularrerako, egia esan sekulako denboraldia egiten ari da Errenteriako aurrelaria, aurre denboraldian ere Sergio Francisco partidaren batean edo bestean titular ipini zuen, esate baterako Rensen aurka, noski, Gorka Karrera bezalako jokalari bat titular jartzen baduzu, zerbait emango dizulako da, zerbait baduelako, eta honek ikusten da, gola baduela, gainera gorputza du, areaz kanpo ere bizkarrez eta baloiak hartzen gaitasun handia du, baina hau ere oraindik gaztea da, eta honekin ere tentuz jokatu beharra dago. Sanserentzat albiste ezin hobeak, huts eta bat, baina noski oraindik ere 16 minutu gehi luzapena geratzen ziren, asko geratzen zen jokatzeko, jakitun ziren Sansekoak Zaragozak estutuko zuela, Ale Gomes kendu eta Sebas Moiano atera du, erasora joan beharra zeukan bai alabai Zaragozak, 82. minutuan Ale Gomesek ez du norgehiagoka ona egin, gutxitan ikusi dugu hor gora igotzen eta gainera dezente sufritu duela esan nuke Astiazaranekin, eta Kenan Kodrok 83. minutuan baloia buruz zutoinera bidali du, hori izan da Zaragozaren lehen abisua, hori ikusita Joan Oleaga eta Peru Rodríguez atera ditu Mikel Rodríguez eta Astiazaranen ordez. Astiazaran ikusi dizkiogun norgehiagoka hobeak, gaur ez du hainbeste zulo bilatzea lortu lasarteko erasoko jokalariak, eta Mikel Rodríguez, gaurkoan ere ez da askotan agertu, gainera txartela oso une konprometitu batean atera diote, eta nik uste hortikan aurrera askoz ere tentu handiagoarekin ibili dela Getariako erdilaria, eta Oleagak eta Rodríguez ez dute emaitza ustea lortu, izan ere 88. minutuan akats nabarmena egin du Sansek, eta Senderen erdiraketa Polek bakarrik errematatu du, gainera bi jokalarik jokozkanpokoa utzi dute, eta ondorioz horixe izan da banakoa. Eta, hortikan aurrera aukeraren bat edo beste izan dute, Sansekor, baina ez garbia. Eta bana, askotan bezala, Sanseri askotan gertatzen zaion bezala, partida bai, borrokatu, aurretik jarri, baina gero azken minutuetan ez du partida histerik izan eta emaitza mantentzerik izan, eta ondorioz, beste puntu bat eskuratu dute Jonan Sotegiren mutilek, eta une honetan nola dago sailkapena, Zaragoza azken aurreneko postuan 21. postuan da 21 punturekin, Sanse berriz 16. postuan da 24 jaitsieratik puntu bakar batera. Beraz, urrengo jardunaldiak ere noski garrantzitsuak izango dira, segundakoa, bigarren mailakoa sekulako maratoia izan ohi da, eta Sanseri orainik ere arraun luze egitea eta sufritzen egitea egokituko zaio maila mantendu nahi badu behintzat. Gogoratu beraz, Zaragozak bat, Sansek bat, Romaredan.